Kirepu! Esan gizon, a ber. Gauza importanteetarako musika, favorez. Bale, baina zentzu hontan, ez da? Dinamika hontan, eta garen bezala, ez da? Pixka desberdina, a ber. Vale. Flipau, Ondo. Talde urdina, gaur zuekin. Jantzi favorez txapela, txurru, egoitz. Hobeto gelitzen zaizu txapela urdina egoitz izena baino, begira. Amaiatan akor. Nominazioak. Izenapenak. Argi daude, uste. Bai, argi... Txoin, detaile txiki, argi daude. Esan du Amaiak, esan? Horren argi baldin badaukagu? Maite? Seguro. Nakor? Bai. Maite bai, eta gero bestia, ez dakit. Nik ez da inargi, bigarrengoa ez da ingarbi. Aurrengoa bai, Maite izango dela, ziur. Nor? Maite. Maite, ez baino ni bigarna nahi dut. Bigarna... Argi daude, Amaia. Bai, argi daude. Busti mesedez, esan. Maite eta? Olatz. Pasaden astean jatorrena izan zen. Gaur jatorrena txurru. Beraz, zurekin hasiko naiz txurru. Zuk ez duzu zure kuadrilan ikusten? Ni botazinu azkenean uste dut beste aldean pasaudan moduan izango dela. Eta... ez da erreza berriz hartzia dola, baina azkenean gu konfiantza eska daukau. Eta espa aldatzen, bastakit, beste zozere ez bauzu egiten, ez dakit aldaukoan gauzia. Orduan nik zeidukot nire gauzia da Maite izango da, nire nomi dago. Lehendabiziko tantoa zuretzat? Bai, eta espero dut guztiak, Bai. Bueno, orduan orain zurekin. Altxazu eta bota zuk izan bat. Bueno, nik Irantzu nominatuko dut. Zuk ez duzuko harrian ikusten Irantzu? Bai. Vale. Zergatirik badaukagu? Bueno, bere jarrera edo lehen impresioa ez. Zaizu Piskat gustatu. bordea dela hasieran, baina gero ezagutzeko aukera emango diodala ez. Arriskuan jarrita. Bai. Irantzu? Nik garbiakat Maite. Eta arrazoia da? Hori hasieratik gure txoke egokitugu da Maite. Bueno. Olatz? Bueno, nik astetik astean joa, pixkat behidatzen. Aste honetan Maite berria sartua, nik momentu honetan ez dut esango berria dalako, baizik eta usteet ez dakit, ez dela sarrera egokina izan, ez dakit nola deitu, eta horregatik nire botoa behantzako da. Txurruk txapela izango ez balu, berari emango zenioke? Lehenengoa ez. Juliantxo, zein eta guzti? Bueno, esamerrakat danekin oso ondo ematen izela. Hori badakigu, baina zuk ez duzuko harrian ikusten? Baita Maitekine, baina Maite nominatu eberdizu. Ja, kontua ere galduta daukat, 1, 2, 3, 4. Eta bosgarrena. Aitzolek esaten zuen, 50 metro eta... Baina... Momentuz 40 metrotan Nik goaz. igeri egiten dakite. Beraz, ontatik salbatuko zara. Bai. Bueno, salbatu ez, baina... Ni naizen munduan izan naiz beti. Eta sartu nintzenetik ona. Vale. Eta... Naomi? Bueno, nik uste nahiko argi dagoela, ez? Maite, barkatu. Zuk ez duzuko harrian ikusten? Bueno, barkatu ez, Maite. Bai, ez dut ikusten. Txurru, urrundu zaitez mesedez Naomiren gandik eta aldatu Maiterekin lekua, favorez. Ze arriskuan zaude, Maite? Bai, eta banekin espero nuen. Vale. Emango diogu honi buelta, saiatuko gara behintzat edo? Bueno. Ez daukazu garbi? A ber, eske ikusi behar dira gauzak, oraindik. Vale, ikusiko ditugu. Amaiatan akor. Hau baizola argi eta garbi. Oain artekoa, bueno, zalantza iketzeon, Maite eta gozala. Oain seguro kontraria emateati, ez dutela olat botatzen baino. Izango ote du eraginik kuskuseroaren iritziak ikusiko dugu. Bigarren izendapena. Txurru, zurekin hasita, berez ere, mekanismo berbera.
Zuk ez duzu kuadrillan ikusten. Bale, aurretik esan da, bi neskak ez doaz ikutuko. Ta Julen abesautzen dabil perfecto, eta oin momentuen, nik uste hor goian dauela, en plan, honetarikoa dela, oza, jatornetarikoa, nitzako. Da orduan sentitzuta asko, baina holatz, zintzako. Tanto bat olatzen zat. Naomi. Bigarrengoz, zuk ez duzu kuadrillan ikusten. Markatu, Julen. Eske, batean superrongi berarekin, baina eske bestekin hobeto. Olatzek bat, Julenek beste bat. Buah! Julen, zure txanda. Sei eta guzti berriz ere. Zuk ez duzu kuadrillan ikusten. Olatzekin iritzi aldatutak. Aurrenengo egunian olatzein nominatu nion. Eta ez dion nahi nominau. Da bueno, nola nominau diten Naomik, ez dakat ezer txarrikan esateko, baino nomintzat. Olatz? Ala! Zer? Zer ez. Esan ba? Ez, eske ez nun, deskuadra hori naiz pixkat, baina Bale. Pentsatu ondo. Jarraitu etx. Txoitxana klara egin nahi dut pixkat, egon. Bat, eta bat, ez nahoko errez? Irantzu! Momentuz asuntoa hori da bana dago, ezta? Julen, Olatz eta Naomik. Boto bana, Irantzu, zuk ez duzu zure kuadrillan ikusten. Bagidata ingo naizela zike, Julen. Julenek bi. Hola, txabal. Zuk oraindik ez duzu botorik eman, Olatz? Eske nola egitea ze hau, tio. Altxa mesedez. Zuk ez duzu zure kuadrillan ikusten. Claro. Buah! Ez dizut esplikatuko, zuk badakizu. A ber, nire ere burua iziot emango. Ez. Txurruri, ez da. Txurruri ezin diot eman. Ostia, puta. Eta eske Julenei jatorran eman nion, tio. Sentitzen ere printzipek egin segi behar. Aila, hostia, que dia. Orduan, zuk ez duzu kuadrillan ikusten, Olatz? Iran. Irantzuk bat. Bai. Maite, Eta nik ez dut erabaki hartuko, ze ni nominatu dut lehen Irantzu eta berriro ere bera nominatu. Irantzuk bi. Bai. Berdinketa daukagu, empatea. Julenek bi dauzka, Lasaio. eta Irantzuk beste bi dauzka. Lasaio. Eta hau erabaki beharra daukagu, ja. Eta hori erabakiko du, txapela daukanak. Txurru, zutik mesedez, bi izen. Bina botorekin, Julen eta Irantzu. Maila biharrak parean dauzkazu. Bueno, eta gainozeko guztiak ere, klaro. Hau bai dela saiena. Ez zuen inorrek esan erresa izango zenik, baina. Badakat, Izen bat, zuk ez duzu kuadrillan ikusten edo Julen edo Irantzu. Julen markatu. Julen, jarri Maiteren ondoan mesedez. Aitzol eta Oier arriskuan, orain Maite eta Julen ere bai.